Tokiko hamarnaka arduradun politiko bildu gara gaur, goiz osoko lansaio bat egiteko. EH Bilduren 3. Kongresuaren egituratze fasearen barnean, hamarnaka herritan izendatu ditugulako arduradun politikoa Gipuzkoan, eta horretan jarraituko dugulako herri gehiagotan ere kurtso politiko honek irauten duen bitartean. Honek erakusten du EH Bilduk ordezkatzen duela Gipuzkoan lurraldean errotutako proiektu politikoa. Izan ere, herrialdeko alkatetzen gehiengoa gobernatzeaz gain, tokiko saretze eta egituratze trinkoa daukagu. Eta hemen bildutako arduradun politiko horiek lanean ari dira besteak beste nazio elkarrizketaren prozesuaren barnean. Nor bere herriko, eragile eta norbanakoekin entzute ariketa egiten. Hori baita Euskal Herria Bilduren balio erantsia. Politikagintzan eta euskal politikagintzan ere bezerokeria, informazioaren kudeak eta desegokia eta negligentzia nagusitu diren aste honetan bertan, aldarrikatzen dugu guk badugula politika egiteko beste modu bat. EH Bilduk gertutasunean oinarrituta, zorroztasunean eta gardentasunez egiten duelako politika. Eta injustu politikarekiko desafekzioa eta mundu mailako ezegonkortasuna nagusi diren garaiotan, herritarrei helduleko ziurrak eskaintzeko anbizioa du.